Eta zuek zer ospatzen duzu? Gau beltza. Apa, kaixo, egunon denoi. Jaime eta biok antropologia ikasi genuen biok batea unibertsitateen. Lagunak inginen, eta gero bukaera bezala ikerketa hau egiteko aukera izan genuen ez. Orduan gure asmoa da pixka bat ikerketa horren inguruan tertulia egitea, baina gero bukaeran bai tertulia zuen gana zabaltzea eta zuek baldin baduzkazue ideiak edo hausnarketak edo galderak edo zuekin konpartitzea eta pixkat hitzaldi hau zuen gana luzatzea edo. Lehengo ni guatzen, aber nola hasi ginen gai honekin. Zu gatzaltzen, Jaime, nola hasi ginen gau beltzaren inguruan edo? Bueno, egia esan, nik ere hau prestatzen nahi ginela eta hori bota zenunean ere pixkat lausoa daukat, ez da, hainbeste denbora pasa, baina, bueno, bai, goatzen naiz, antropologia graduan ginela, ez dakit ze ikasgaian atea zala, ez? Ospakizunak, nik uste tradizioa eta holako gaiaren inguruan zala. Eta, bueno, ordurako ja Oierara Olazak eta, bueno, Itziar Ultzurrunek eta horiek bazuten ja gauza batzuk idatzita, blog batzuetan, artikulu batzuetan. Eta, bueno, horri buruz hitz egiten egon ginen behin, eta nik uste hori esan zala, eta gero, bueno, askotan kontatzen dugun anekdota, ez? Bueno, anekdota pixka personalagoa, goatzen naiz. Gure alaba txikia zala, bueno, ezagik, 8-9 urte zituela, eta egun batean etorri zala esanez, aita ama, datorren astean Halloween ospatuko dugu lagunekin, lagun baten etxean eta auzoan. Eta gelditu ginen pixkat, nola Halloween ospatzea, baina hau ere orain hasi behar aldegu ospatzen, eta, bueno, hor pixkat gelditu ginen bueno, ospatu behar badezue, egin behar badezue, egin zazue, eta handikan egun batzutara junginen, bueno, gurasonetxea, nire gurasonetxea Bilabonara, eta horri buruz izketan, aitari esan nion, jo, bakizu, aita, orain hauek hasi behar dute Halloween eta ospatzen, eta aitak santzian, bueno, guk ere egiten genuen, hor ze arbi haustu eta hor kandela jarri eta bide bazter batean, eta nik, aita, zuek nola ingo zenuten, nire aita Ataungo baserri, mendialdean baserri batean hazitakoa zan, eta esan, nola ingo zuek olako Halloweeneko gauzak Ataunen duela, zea, 60 urte, eta baietz guk egiten genula, eta jo, gelditu nintzen pixkat, harrituta, eta bueno, hortikan, ez, ni guatzen ez zurekin komentatzea, eta gero hori ikasgaiarekin lotuta, hori izan zala pixkat abia puntua, baina, bueno, momentu hortan hor gelditu zen gaia, eta gero, bueno, esango nuke gero ikerketa berez sortu zela, hori, zuke hor, zure energia horrekin, esan zenuna, Jaime, aurkeztu behar geha, eta egin behar dugu proiektua, eta egin behar dugu ikerketa, eta oso garbi zenun egin behar genula, eta egin genuen. Bai, hori zantzan, bai. Eta horri bili ginen, 2016-2017 ikerketa egiten, bueno, aur nerabe askorekin egon ginen, adinekoekin ere, bueno, egon ginen gu eta egon ziren ere lagundu ziguten pertsonak ere, zein inguruko antropologia ikasketak egina zituzten batzuk lagundu ziguten herri ezberdinetan elkarrizketak eta behaketak egiten. Eta, bueno, galdetuko nizuke Josu horrekin lotuta, zer da zehazki ikerketa hortan jaso genula, zer da zehazki urriaren 21 eta azaroaren batean gaur egun Euskal Herrian ospatzen dana edo egiten dana, edo aurrek eta nerabek zer da
egiten dutena. Bai, horri ikuste genuen azaron baten Santu Guztin egunen, hildako neunen ja indarra galtzen aizala, ez? Gu meginanen jazte ginen apain, Eliza jun, gero loroe jarri, eta gero urte batzu beran dugu ikuste genuen ja ez denula ospatzen, ez? Orduan Santu Guztin eguna edo azaron bateko festa hoi indarra galtzen izan, eta gero kontra neo, bezperan, urriaren 31an, hor mugimendu batzu gertatzen ari zian kalen, ez? Derrepente hor hasi zian umek mozorrotzen, eta korrika, eta goxokik eskatzen, da hor mugimendu bat zeon. Gero gaina, entzuten genuen prentxan, eta holako mezu batzuk, Jaimek kontatuen bezala, aituen amonak aurrak zianen kalabazakin jolasten ziala arpegi forma eman da, eta orduan, abia puntua hori izan zen, ez? Aber ze gertatzen nahi da egun hauen bueltan. Orduan aurreneko helburua zen pixka bat, biltzea edo jasotzea Euskal Herrin, ze izan gertatzen urriaren 31an da. Orduan ibili ginen, egun hortan, batea eta bestea, ginen banature bai, zujuntzien herri batean, beste herri batzuta, hor jasotzeko pixka bat, ze izan pasatzen Euskal Herrin urriaren 31an. Eta topatu ginen, festa diferentekin. Batetik antzeon Halloween, Halloween zabaldu 20. mendeen hasieratikan desente Euskal Herri guztin, herri askotan ez, batipat igual Ingles Akademien bitartez edo eskolan da ikastoratan da ingeleseko klasetan Halloween erabiltzeutelako pixkat klasek fresko egiteko ere eta gero telebistan, eta anuntziotan, da Portaventura, eta hor zeon Halloween hilabete guztin, derrepente hor bombardaketa moduko bat ez, kalabazana eta Halloween mezuna. Gero ikuste genuen kalen aurrak ospatzen zuela behien gixara ez, elkartzen zian askotan etxe batean, mozorrotu elkarrekin, igual beldurrezko pelikula bat ikusi, eta gero kalera atera eskian aitzea ez, eta hor erabiltzen zuten, erabiltzen dute turko tratu esaera. Gero bestetikan topatu ginen harimen gaua ospatzen hasi ziala, eta hor adibidez Elgeta joan ginen, Elgetan hasi zian 2015an ospatzen, antolatzen harimen gaua, eta kontuan izan harimen eguna berez zala garai baten kristau egutegin azaron bia ez, eta hor elizkizunak egoten zian, da harimen omenezko elizkizunak eta otoitzak ez. Hori ja desagertu gintzen, eta hauek justu urriaren 31an harimen gaua antolatzen hasi zian. Eta gu galdutzen genien, zergatik hasi zian antolatzen, da esaten zuten, lehengo ohiturak berreskuratzeko helburuarekin hasi ziala. Eta egitara dagokionez, ikuste genuen, bezperan egiten zuten gurasok eta aurrak, kalabazan tailerra. Orduan kalabazak hartu, eta arpegi forma ematen ziren gurasok eta aurren arten. Eta gero egunen bertan, plazan elkartzen zian denak, herri guztia iaia, eta iken zuten azan, herriko farola guztik itzali, kalabaza jarri herrintzear, eta gero olako ibilbide bat, beldurrezko ibilbide bat, eta tarteka euten zian eszena diferentek, edo antzerki moduko batzuk ez. Gero Elgetatikan jetxi ginen Bergara, eta han gaztetxak antolatzen zuen hariman gaua. Eta han zeon, beldurrezko pelikulen maratoia, goizeko ez da ordu txikik arte beldurrezko pelikulak ikusiz, gero kontzertua, mozorroa, hor astebeteko egitara bat zeukaten. Gero ere topatu ginen gau beltzakin, gau beltza oihartzunen eta beste herri batzuetan antolatzen zuten, hauek hasi zian 2015 urten, eta berez, hariman egunen nahiko antzekoa da, bakarrikan igual harima eta garrantzi gehiago eman beharren, gau eta iuntasuna ematiotela garrantzi gehiago, eta helburua izaten zen oihartzunen adibidez, Halloween ospatzen hasi zian aurrak, eta orduan hor tentsio bat sortu zen heldun arten, eta alternatiban moduneo, bertako aisialdi taldeak eta hasi zian pixka bat gau beltza sustatzen ez. Eta ebizian etxez etxe, baserriz baserri, aituen namonei galdetzen nola ospatzen zuten garai hartan, eta jasotzik ikusten nolako testigantza batzuk, eta hauek eguneko festa egiteute oso garrantzitsua ere garrantzia daukan oihartzungo egutegin ez. Elkartzeia denak plazan, pizteute sua, gaztainak eta erretzen dituzte, eta gero horretxo batean beldurrak, norberak, bere beldura idazten du, eta gero sutara bota beldurroi desagertzeko. Gero gaztainak eta hola jan, farolak itzali, eta gero iteute holako beldurrezko ibilbide bat, eta gero suzko zezen, eta hola nahiko espektakularra da. Gero ikusi genuen handikan atera eta herri diferentan daudela hola festak, ez? Gero handikan hasi zian, oihartzundikan
are Txabaletan, San Pedron, gero bai, deigarri izan da, deskubritza 80. hamarkadan, ja mutrikun hasi ziala Gau Beltza antolatzen, da festa nahiko garrantzitsua izan dela oain arte, oain pixkat igual dago krisin, baina ordun garrantzitsua zen, da hau zen, aurrei beida baino gehiago, ja, herri guztiko festa bat zen, parte hartzen zuten herriko eragile diferentek, dantza taldek, gaztetxek, eta hola talde diferentek, eta gero ere bai gauen parranda gauten zen, tabernak eta dekoratu ikentzian, eta gauen euten zen, hola Gau Beltzan inguruko parranda bat. Gero egun hauek ikertzen, bai, polika izan zen deskubritzea azaron baten Nafarroa junginan, entzun genulako zeo zer, zeudela hola eskerra onda batzukeo, eta Etxauri baiaran ibili ginen, herriz herrian, Etxauri eta Paternain da Bidaurreta eta hola herri batzutan, eta han elkartzen zian azaron baten eguardin herriko umeak plazan, eta juten zian dena batea etxezetxe, goxoki eskeneo. Eta hortako erabiltzen zikusten, esaera diferentek, ez? Esaera hoia izan, eta etxetan botatzen zizketen goxokik. Galtzeguenean bertan adineiko jaber noizko ohitura zan hoi, behaiek aurrak zianen ospatza altzuten da baietz. Orduan, da, aspaldiko ohitura bat, ez dakite oandikan jatorria zindan, baina oandikan mantentzean ohitura bat, ez? Azaron baten, umek elkartu, eta etxe ibiltzea hola goxoki eskatzen. Gero, bai, beka hau zan Eibarreko ikerketa bat diteko, eta egun guztien ibili gian Eibarren, eta polika izan da Eibarko kasua ikertzea, ez? Ikusi genulako festak hartzekula forma diferentek eta balio diferentek hartzekula festak bere baitan, ez? Hasieran junginen Korte Inglesea eta antzeon mozorron desfilea zeon. Gero kalea atea eta izen Halloween ospatzen. Gero galdetze genien gaina aurreia, zeizate ospatzen da? Gu Halloween. Hemen ospatzen du Halloween da ikastolan arimen gaua. Orduan behintzako zen aixildakoa Halloween, da gero enteratu ginen bai ikastolan arimen gaua sustatu nahien edo bai lanketa batzuk intzik ustela, eta bai esaldi batzuk eta erabiliz ez. Esaldia berren apuntatu auket hemen. Xanduli, manduli, kikiriki, eman goxokiak guri. Osea, ikastolan ematen zuten garrantzia, esaldioi zabaltzea, pixkat gero ez erabiltzeko truko trato kalean, baina uste arrakasta handik ez lukitzen gero kalen. Eta gero bai, kuriosa izan zen, deskubritzea, Eibarren, arimen eguna eta hortiken bi asteren eta ohitura daukatela bai, aspaldiko ohitura ere bai, gaztainarre eguna ospatzeko. Eta da azken finen, lagunak edo familia artekoak elkartu, eta elkarrekin gaztainak jatea, aste den baten, eta karakolak eta barraskiok eta bala, baina gehien bat zen, garai baten behintzat, arimak oroitzeko edo hildakok oroitzeko. Gero gaur egun igual bihurtua gastronomikoa, baina bai dela zala ohitura hoi gaztainak janez, arimak edo hildakok oroitzeko. Orduan hor, polik izan zen, herri baten ikustea ez, nola festa batek hartzekun ikuspegi desberdinak, forma desberdinak, balio desberdinak ez, nahiz eta festa bakarra izan edo. Baina igual pixkat irudikatzeko eta hola ikusiko dugu oihartzungo bideoa, zuek bai kontuz baino bai bisualki ikusteko nola dan Gau Beltza oihartzunen. Eta beldurretak ez da guztiak paperean jarritan du.
Zu Jaime, bizinan hor Oiartzunen, antropologo lanetan, beketa parte hartzea egin da. Zutako izan zen, hola, deigarria edo, atentzioa dituzizuna. Bai, bueno, nik uste oroar ikerketa egin genunen hiru gauza hola atera genitula hola deigarri bezala, ez? Bate hasieran esan deguna hori, nola duela 80, 60, 100 urte orain adineko adianak garai hortan aurrak zirenean, holako joku moduko batzuk egiten zituzten garai hontan. Gero bestetik, hori, Oiartzunen ikusi genuen bezala, herri ezberdinetan ospakizun mota ezberdinak egiten nahi ziala. Oiartzungoan, hola pixkat deigarria egiten zana, zan oso antolatua gauza ezberdinak, gauza polit ezberdinak egiten zituzten, lortzen dutela ospakizun egun garrantzitsua izatea, urteko egutegian, aur pilo bat mobilizatzen dituzte, baita gurasoek ere. Esango nuke igual horrek ere, arrakasta horrek ere arazo bihurtzen nahi zaiela, ez dakit, azkenen ikusi dezuei irudi batzuetan, azkenen sortzen da pixkat masifikazio zentzu momentu batean igual gehiagizkoa eta ere. Baina, bai, irutzen zaite oso iniziatiba alde horretatik polita egiten zutela, eta gero nik zuk aipatu denzun bezala, ikerketa egin genuen ikerketan, agian, ez dakit, aurkikuntza edo politena edo izan zen Nafarroko Etxauri Barren jaso genitun horiek, ez? Eske erronda horiek, azaroaren batean egiten dituztenak, azkenean eske errondak neguko jaien neguko jai guztietan berez oinarrian beti egonda eske erronda egitearena, eta horri ikusten da garbi, ez? Eske erronda hori gero Halloween ospatzen danean ere azkenen hori da, ez? Etxez etxe jutea edo dendaz denda eskean, eta Nafarrokoiek ere, niretzako izan zen oso aurkikuntza, aurkikuntza ez tegula guk aurkitu, baina guretzako, hori ezagutzea izan zen oso gauza polita, eta, gainera hori, zuk esan dezun bezala, hori bai dela gauza bat mantendu dana gudakigula, edo bintzat dauzkagun datuen arabera, 19. mendetik gutxienez, datorren ohitura bat, ez, horiek. Zuri, Josu, deigarriena? Bai, netzako bai zuk esan duzun guztiekin era bat ados, ez? Hoi deskubritzea, gero bai aurrek nola hartzuten protagonismoa jai hontan, baina igual netzako deigarriena edo gehiena ikasitena izan da tradizioak izan diala erabat biziak eta aldakorrak, ez? Denba guztien tradizioak diala aldatzen nahi diala. Orduan bai testingurun arabera edo jendarten arabera aldatzen dijoaztela tradizioak eta nik uste toi ikasitela bentzat eta horreia bizi guztiako balitela beste gauza guztik bai, beste erabatea ikusteko, beste festak bai, beste erabatea ikusteko eta beste erabatea bizitzeko, ez? Eta hola bai, presio bai mantendu beharreko arintzeko ere bai, nik uste bai izan ditela. Gero hor, dau beste galdera bat beti jautena edo seguro azaldukoana da jatorria, ez? Gu ez da historiadorek ez duela sakondu gehiagi jatorrin, baina bai pixkat harakatu genula jatorria, nondik datorren festa hau. Hor ze jaso... Bai, hor, egia da ospakizun hauen inguruan urtero edo, eta guk ikerketen genunen edo naharitzen genuen tentsioa, batez ere izaten da, guri gertatu zitzaigun bezala, etxean tentsioa helduen eta aurren artean, ez? Aurrak ospatu nahi dute, prinsipioz Halloween ospatu nahi dute eta gurasoak helduek ikusten dugu, baina hori Ameriketatik datorren festa bada, beste festa arrotz bat eta hori ere hasi behar dugu ospatzen, azkenen, utziko ditugu gure ohiturak eta kanpokoak besterik ez ditugu ospatuko. Badago, sensazio hori, guke aztertzen hasi ginenen, konturatu ginen baietz, azken urteetan, honea iristen zaigun Halloween hori Ameriketatik iritsi zaigula, baina konturatu ginen ere
Ameriketatik iristen zaiguna lehenengo Ameriketara Europatik iritsi zala. Eta hori, ja nahiko entzuna da eta jakina da, Ameriketan ospatzen duten jai hau, Estatu Batuetan ospatzen diren jai ia guztiak bezala, Europa jatorria dutela, ez? Europa edo beste toki batzuetatik, ez? Eta, hor pixkatarakatzen, badago garbi ere, eta gu ere ez gea historialariak, eta orduan gehiegi ere hori ez dugu ikertu, baina, badirudi, festa honek azkenen oinarrian duena da, aspalditik, egiten zian errito batzuk, eta errito horiek denak oso lotuta daude eriotzarekin, bai? Udazkena eta eriotza lotzeko jai pilo bat egiten ziren, Europa guztian zehar, antzeko ezaugarria zituzten jai guztiak, azkenen, herri zeltek badirudi Samhain edo izeneko ospakizun batzuk egiten zituzten 3 egun edo 7 egun, segun, baina, egun batzuetan zehar ospatzen zituzten festa batzuk, justo azaro hasieran, urrian bukaeran. Zergatik data hauetan? Justo dalako eguzkia desagertzen hasten dan garaia, edo argia desagertzen hasten dan garaia, negua iristen da, bai? Eta nolabait negua garai bateko hori lurretik bizi ziren hoientzat, negua zan urteko nolabait garai hila, ez? Hor lurrak ez du ezer ematen, bai? Iraun behar dezu negu osoa, udan jaso dezun horrekin, eta orduan, nolabait erritu batzuk egiten ziren, pixkat hori, eriotzari lotuta, bai? Gehienetan sinismena zan urtean zehar hildakoak itzultzen ziala egun horietan etxera, etxeko berotasunera, itzultzen zian uzten zitzaien janaria, sinismena zan bueltatzen ziala eta ondo zaindu inbartziala iristen zian, bueltatzen zian hildakoiek, ze ondo gaizki zaindu ezkero, ez zian itzultzen, ez, beraien tokira orduan, ondo zaindu inbartzian, eta gero ere horrekin lotuta zegoen ere, egun horietan ere nola hildakoak bueltatzen ziren, ez bakarrik hildakoak etxekoak, baizik eta espiritu txarrak eta ere itzultzen ziren, eta orduan horrekin ere bildurra, holako ospakizunak izaten ziren, bai? Gero ospakizun hauek badirudi Europan guztian zehar oso zabalduta zeudela, eta gero, erromatarrek bere egin zituzten, kristautasunak ere gaina oso ondo datatua dago, 8. mendean Aita Santuak nolabait bere egin zuen, ospakizun hauek, eta santu martirien inguruko jaia eta ezarri zuten, eta gerozti kristautasunak ere, harimen eguna, harimen gaua ospatu izan da, duela gutxi arte, eta oraindikan hemen ospatzen dugun bezala, azaroaren batean, ez? Hildakoak bisitatzen, kanpo santuetan, mezak eta guzti hori. Europatik Estatu Batuetara juntzan, batez ere Irlandar eta Eskoziako etorkinen edo, migratzaileekin. Eta, Estatu Batuek 19. mendean bazuten behar bat, Amerikan Estatu Batuetan bazuten behar bat 19. eta 20. menden hasieran, eta zan identitate bat sortu behar zuten. Ze Estatu Batuetan migratzaileen herria zan, baina sortu behar zuten identitate propio bat, eta identitate hori sortzeko besteak beste jaiak oso importanteak izan dira. Eta, badaude beste jai batzuk, baina Halloween ere izan da, erabili izan duten ospakizun bat, Amerikar identitatea sortzeko, indartzeko. Gero, egia da, guk hemen ikusten dugu Estatu Batuetako jai bat eta hango entzat oso jai importantea dela, baina, gero hasten bazea irakurtzen eta Estatu Batuetan beti
jai hau izan da oso polemikoa. Eta batzuentzat ospatu behar den jai bada, baina beste batzuentzat desagertu inbarko litzateken ospakizun bada, oso oso ortodoxo dienentzat ez da kristautasunarekin badatorren jai bat. Gero ere oso lotuta egonda beti jai hau indarkeri edo biurrikeri baino ja areago juten dan indarkeri batekin, bildurrarekin bizi da toki askotan, egon dira edo baiketak, edo hilketak garai hortan, eta orduan, Estatu Batuetan ere pentsa denen gustoko jaia denik. Eta, badakizue, Estatu Batuetan indartzen dian identitate ikur hauek gero gurera iristen zaizkigu, eta batez ere gurera iritsi dira 70. 80. hamarkadatik aurrera ikusentzunezkoen bitartez, eta batez ere filmen bitartez. Hor egin zuten Halloween pelikula famatua, 79an uste zala, uste 80. hamarkadan hasi baino pixka lehenago, eta pelikula horrek nolabait munduko imaginario simboliko guztian sartu zitzaigun, beste bildurrezko pelikula guzti horiek ere, beti lotu dute, eta hortik aurrea zabaldu da jaia zea. Detaile bezala, esan Halloween filma eduki ditula sekuelak, eta oraindikan egiten dituzte pelikulak ikusi nun atzo bidatu nun, eta 12. orain estrenatuko dute, Halloween 12, eta 13. ere ja prestatzen ari dira, pentsa ze garrantzia duen edo. Hori da pixkat historia nola iritsi zaigun hori, modu horretan iritsi zaiguna, baina hori esan bezala, bai da gauza bat, bestela ere, bere ibilbidea izan duena, guk eta beste batzuk konprobatu izan dugun bezala adinekoen testigantzan bitartez, ez? Adineko horiek nera eta bezala edo beste asko bezala ez zuten jakingo Estatu Batuetan zer ospatzen zen, baina hala ere hemen egiten zituzten, ez? Olako ze jaso izan dugun, eta galdera egin aurretik, bai gogoratu nahiko nuke guk egin genunen ikerketan jende asko lagundu zigula, eta adineko jende ezberdinen lekukotza jaso genuen, eta justo gogoratu nahiko nuke aste honetan, justo astelenean zendu zala Maritxu Berasaluze, Bilagunako Andre bat, eta tartean beste gauzei buruz asko kontakizun asko kontatu zuen Andre bat izan zala, emakume bat izan zala, eta justo Nora Urbizuk lagundu zigun ikerketan, berari elkarrizketa bat baino gehien zion, eta liburuan jaso ditugun testigantza batzuk beria kontatutakoak dira, eta behintzat gogoratzea, ez? Maritxu gogoratzea. Baina ze gauza kontatu izan dizkiguten Maritxu bezalako adinekoak, Josu? Gure bigarren helburua zen jakitea pixka bat, zertzan historioik kontatzen zana adinekoak umek zianean jolasten ziala kalabazakin, ez? Olako kalabazakin da jartzen zikustela kalean. Aber zertzan hori, ez? Orduan, jakin nahi genuen hori beraien ahotikan, eta orduan Euskal Herri guztien zehar, jende diferentekin egon ginen adinekoekin batez ere, 80, 70 urteko jendeakin galdetzeko, oroitzen zen kalabazakin zer egiten zuten. Eta egia da, ondorio bezala, Euskal Herri oson leku askotan zabalduta zegoen ohitura zela, askotan baratzetikan lapurtu kalabazak, edo arbiak asko esaten zuten, labana batekin ustu, arpegi forma eman, kandela jarri, eta bidezkinen jarri beste jende bat beldurtzeko. Zan ohitura bat oso zabalduta zeona. Egia da, udazken guztien zehar egiten zala, udazken guztien zehar batipat garai hortan daudelako arbik eta kalabazak, baina bai indar gehiago hartzen zula egun hauetan, dela urriaren 31an, azaron baten, azaron 2. Hartzen zuen indar gehiago, orduan kristautasunak indar handia zeukelako, eta orduan uste entzalako hildakon harimak etorri tentzia da gure gana, eta orduan kalabaza batek ordezkatzen zuen harima, orduan hortzan pixkat egun hortan beldur gehiago ematen zuen kalabazak.
hor normalentzan lagunak umek elkartu, eta kalabaza bat hartu eta jartzea bide iskinen, ez? Baina hor, kristautasunan o hariman siniste horreken nik ustete bai, gure ustez, pixua handia dauka. Gero jasoitu beste testigantza batzuk, ez? Maritxu kontatzen bai, bilagonan etxe bat bazala, tarteka, maindire bat hartu eta juten zana kalea jendea beldurtzea. Gero ere bai, unanun bildu genuen Nafarron hor Altsasu ingurun, noitura zukaten, hartazuritan aizienen bitarten, hartu arbi bat, ustu, barrun jarri paper gorri bat eta kandela batekin lehion jartzeko, ez? Horren herri guztientzea, erauten zen hola arbik, arpegi formakin lehiotan dekorazio modun. Da gero bai beste historio asko lakok, ez? Jendeare bai olgatzea kalabaza jarri burun da jenden segika eta orduan deigarria da ere bai gutzako harritu gaituna eta adineko jo bai jute ginen galdetza kalabazan ingurun da biurrikeri hauen ingurun behiek ez dutela garrantzik ematen. Azkenen garai hartan de ez zaukalako garrantzik, garai hartan de bai izan ume kontu bat, biurrikeri bat, ezin nolako txorakerik, orduan gaur egun ez, gu jutea edo ikustea beraieke bai gauz horrek garrantzia ematen zaiola, horrek sortu olako harridura moduko bat, ez? Gero bai, kontutan izan behar dugu igual, garaiak ez dira berdinak, ez? Orduko haurtzaroa ez da gaur egungo haurtzaroa, orduko Euskal Herria ez da gaurko Euskal Herria. Hor aldaketa asko topatu ikegu, ez? Bai, hor egia da batzuetan olako ospakizunak eta berreskuratu edo olako planteatzen dienen eta egingo dugu garai batean egiten zana, baina egia da gauzak aldatu diala, gauza batzuk materialki aldatu dira, ez? Eta guk, jendeari eta guri ere harritzen harrituta gelitzen ginen, zaten, hainbeste tokietan iten bazan hori arbiak eta kalabazak ustu eta zergatik ez genekien, ez? Nolabait ez da transmititu hori, ez? Nik nire aitari inoiz ez nion entzun hori. Eta, Josuk esan duena, ez? Aur jolas bat zan. Batez ere, zan dezakegun edo guk atera degun ondorioa bintzat testigantzaetatik zan, ospakizuna baino, zan, egiten zian aur jolas batzuk, kultura zehatz batean ulertuta, ez? Ezan, aur jolas batzu zian, baina harimak oso presente zeuden testuinguru batean. Harimak existitzen ziren. Beraia sinisten zuten, harimak existitzen ziela, eta beldurra zieten harimei. Hori ulertu behar da. Eta, hori da aldatu dan gauza bat, ez? Erlijio kristaua garai hortan zeukan zea garrantzia eta benetan nola gorpuzten zuten bildur eta bildur horiek eta gero, aldatu dan beste gauza material bat eta hori ere segurazki horrek ere eragindu eta izan da argia. Garai hartan, herrietan, auzoetan eta ez egon argi askorik. Eta olako jolas moduko, olako errito modukoak egiteko iluntasuna behar da. Ikusten dezue, kalabazak oso politak egin dituzte, galtzaundiko lagunek, baina kalabaza hauek iluntasunean gauean hemen utzi ezkero hola piztuta da ikusiko bagen dituzte efektua erabat ezberdina da. Eta benetan behar da iluntasuna eta ospakizunak berrasmatzen eta sortzen nahi dian ospakizun hauetan askotan arazo bat hori izaten da. Elgetan esaten ziguten, lehenengo urtean herriko argi guztiak itzali genitun eta oso politia. Gero jasan ziguten, legez ezin genula egin, arriskua izan zitek, eta argia baldin badago aldatzen da, ez? Aldatu dira gauza asko, eta aldatu dira ere aurra bizitzeko eta moduak ere, ez? Hor, guk aurrekin egin genitun elkarrizketetan ere ikusten genuen, beraiek festa hau ospatu nahi zutela, elementu erakargarri asko ditulako festa honek, ez? Alde batetik, beldurra eta, ez? Beldurraren tentsio hori eta bizitzea, heriotza, ez? Heriotza nahiko tabu dan gai bat eta beraientzat, beraien eguneroko bizitzan, ia aipatzen ez dan
kontu bat, garai bateko aurrengan ezberdina zan hori, eriotza askoz presente zegon, hori ere, eriotzaren kontu hori, gero, bueno, etxez etxe jutea goxokin bila ere oso erakargarria. Gehiago, bueno, askok ere aurra asko kontatzen zuten, bueno, izaten da, hola, gauez ateratzeko gu bakarrik helduen presentzia gabe ere aukera bat, eta hori ere erakargarria egiten zitzaien. Bueno, badaude, erakargarria egiten zitzaien gauza asko, eta, bueno, nik uste horrek erakartzen die eta horregatik zabaltzen nahi da desiente jaia, eta gero, beraiek protagonistak izan nahi dutela ere, hori askok esaten ziguten, guk gure jaia nolabait guk antolatu nahi dugu, eta hori uste Eibarko batzuk esaten ziguten, zergatik hasi zineten zue Halloween ospatzen da. Bueno, egin nahi genuen eta egin genuen, nolabait esateko, bueno, guk egin nahi genuen eta pixkat hor ikusten genuen beraien agentzia eta Eta, bueno, horrekin lotuta, Josu, duela 3 urte intziguten elkarrizketa batean, Nerea Zurmendi kazetariak intzigun honako galdera, irakurriko galdera eta berriz botako izut galdera erantzuteko. Esan zigun, arimen gauak, gau beltzak eta horrelakoak zer dira? Halloween aurkako kontraprogramazioa edo tradizioa berreskuratzeko bideak. Gerora sortu dira izen hori edo antzekoa dituzten ospakizunak hainbat herrietan. Zer iruditzen zaizu, Josu, kontraprogramatzen ari gera, berreskuratzen, bersortzen? Egia esan ez nahiz batzen zer antzun genion. Hor behatzen baldin berantzuna seguro diferente izango ala. Baina egia da, herri batzutan sortzen nahi dela gau beltza, pixkat, tentsioi sortzeuelako aurrak Halloween ospatzen nahi diren, Orduan gurasok hor tentsioi jasotzeute eta orduan alternatiba modun, edo ez debekatzegatik festa hori ospatzeko, orduan gau beltza edo antolatzen hasteia. Nik hor arriskotik ustet, izatea gau beltza antolatzea, baina gero heldu bakarrik antolatzea. Berriz heldu ikuspegitikan antolatzea festa bat, Hor, Jaimek esan duen bezala, importantea da aurrekin batea egitea igual prozesu hori. Osea, aurrak ebaiz eta protagonista festa hori antolatzeko garaien o diseinatzeko garaien. Igual Halloweeni daukan puntu interesgarri bada, hoxe heldun espaziotiken kanpo, bereien era antolatu dela eta bereien eran, modun, antolatzea festa bat antolatzeko, berez polita da. Gero ere bai, nik uste batzutan dau tentsioi Halloweenekin, baina batzutan dau gau beltza sortu da, aurretikan Halloween egon gabe, Hoi bai, horako kasu batzuk eta badaude. Eta gero bai, nik uste eta orokorra da beste jai eredu bat sortzeko nahi edo behar bat badaula orokorren. Hor guk aztertu dugu bai, egutegi nola izan diren aldaketak, Nozan egutegia pixkat igual lurrai lotuta, Eguraldia, lurrai, garaiai, igual suerte hona eskatzeko, dena zen pixkat hor lurran o naturakin harreman hortatik sortuko egutegi bat zeon. Gero, kristautasunak jakindu hor gainen jartzen santuk eta ospakizun diferente, pixkat indu kristau egutegi bat sortu, eta gaur egun nik uste da hola egutegi bat dela pixkat ez asko, kapitalista esango du, Osea, hor da, otxaien dau San Valentin, eraman egun, dena konsumoa bedako egutegi bat, Black Friday, Halloween, dena egu berrik, aste santu iadia opor txikik. Horren da hor, egutegia antolatzea konsumo ze baten, eta ospakizunak bai zentzu hortan. Orduan nik uste orokorren daula, bintzat, batzungan dao nahi bat, beste eredu batzuk, o beste festa eredu bat sortzeko gogo hori. Nik uste orduan gau beltzak bai horregatikan bai antolatzeala edo daula nahi bat hori antolatzeko. Gero, hor hitza hori asko erabiltzen dena da berreskuratu, berreskuratu tradizioa. Nei pertsonalki eta Jaime ere uste dut zer esango du. Berreskuratu hitza ez zaigu gustatzen, azken finen ez talako berreskuratzen. Nik erabiliko nuke igual berrasmatu edo bersortu iteala gau beltza, Bai daola egia da, keinu batzuk, lehenoko euskal kulturako
tradizioko ekimen diferentei, ez? Adibidez, kalabaza hartzea eta ustutzea eta gero hor kalen jartzea beldurtzeko izatea dauka. Gero herri batzuetan dago puskabiltzea edo eskerronda eta horrek garrantzia edukiu euskal kulturan, ez? Eta gero igual lurrai lotutako gauztak eta daude. Orduan daudela keinu batzu, baina da azken finen berrasmatu, bersortzen dan jai bat, ez? Eta nik uste hori politia dela, ez? Azkenen guk eukitza gaitasuna sortzeko tradizio bat, politia da, eta baloren jarri bar dela. Baina hor, zu berraskuratu, berrasmatu hor aldea dago, ez? Hor zuk nola ikuste duzu, Jaime, hori? Bai, hortan, asko hitz egin dugu buruz, eta ados gaude, ez? Nik uste azkenean tradizioak esan dezun bezala dinamikoa dira, egia da hor oso politia izan dela prozesua jende eta toki ezberdinetan egin duena oihartzunen, adibidez oihartzunen gau beltza ospatzen hasi zirenen ere, lehenengo egin zutena izan zen adinekoen gana jun eta ikusi garai batean beraiek aurra zienen zer egiten zuten eta hortik abiatu dute eta gero asmatu dituzte elementu pilo bat, ez? Baina hortik abiatu dira, ez? Eta nik uste hori oso politia da, kontutan hartzea, ez? Garai batean egiten zianak, hortik abiatzea eta sortzea. Eta nahi pertsonalki askotan aipatu izan dizut, nahi pertsonalki asko gustatzen zaite eta hori bai izango litzateke berreskuratzea. Nafarroan egiten dian eske erronda horiek oso eredu politia iruditzen zaite egiteko. Egia da egunez egiten diala, azaroa batean egiten dela, ez daukatela inbeste zerikusirik gauarekin, beldurrarekin eta hola, baina eske errondaren kontuan ikustet, sortzen diren ospakizun hauetan guztietan, oinarrian egotia politia litzatekela. Hortikan abiatuta, Josu, zuek Baliarrainen bersortu, berasmatu, sortu dezue gau beltzan inguruko ospakizuna azken urteetan, bai? Kontatu guzue pixkat zer egiten dezuen, eta gero, holako ze beste herrietan edo sortu edo zerbait egitekotan baldin dauden, ze zaulku emango zenieke. Nik uste hor, gakoa dela, igual festa antolatzeko garaien aurreko prozesu guztioi, ez? Hor, hausnartza igual, zergatiken antolatu nahi dan festa hoi, nola antolatukan festa hoi, zer ingo dan festa hortan, ez? Aurreko prozesu hoi nik uste importantea dela, pixkate bai zentzua hartzeko jai horrek. Gero, lehen aipatu dugun bezala, arrakasta dukitzeko osagai asko dauzka, orduan herri askotan astei antolatzen da gehienetan arrakasta handia dukitzeko festa honek. Lehen aipatu duzun bezala, dauzkelako elementu batzuk oso erakargarrik dienak aurrentzako, gaztentzako, ez? Da, iluntasunen da azkenen festa hau, beraiek askotan ez diatea ordu arte, lagun arten iluntasunen, ez, gauen, orduan horrek aukera matei lagun arten gauen ateratzeko. Gero da, esan duen bezala, lagun arten da, ez? Gero dauzka beste osagai batzuk, ez? Lehen epatuzun bezala, beldur, sensazio edo artekako susto txute hori daude. Gero daude goxokik edo gaztainak edo jateko aukera hori dago. Eta gero bai dago mozorro osagaia, ez? Orduan da dena batea koktel bat da, oso erakargarria dena, eta emozio asko mugitza dituna. Orduan, arrakasta ukitzeko aukera asko daude. Gero, gu Baliarrainen hasi ginen antolatzen gehien bat horrengatik, nik uste genulako osagai oso erakargarrik zeuzkela aurrentzako, eta gero bai ez duelako eskatzen aurrekontu handik, ez? Eta orduan hasi ginen, elkartu ginen gaztetxokin, da elkarrekin antolatu genuen jaia. Eta igual, egitaragoa kontatuko pixkatola idea bat egiteko. Bezperan egiten dugu, antolatu kalabazan tailerra, orduan gurasok eta aurrak eta elkartu, eta arpegi forma eman olaxe, eta dena pilatzeko kalabaza guztik. Gero egunen bertan, elkartzen geha atxaldeko segietan herriko plazan, eta hor, eoteak bidoi bat eta danbolina zukin, ez, gaztainak hartzaiteu, gero denok elkarrekin gaztainak jan, eta oihartzunen bezala oihartzungo ide hartu genuen, bakoitzak bere beldurtxo idatzi horri baten, eta suta otatzen du, ez, pixkat
desagertzeko edo kudeatzen laguntzeko. Polita da ikustea nola bakoitzak bere beldur diferente dauzkan, ez? Batzuntzako beldurra da gaixotasuna, beste batzuntzako da igual payaso asesino, orduan hor dago imaginario diferentek eta bakoitzak beldur diferente dauzka eta sensazio diferentek, ez? Gero, orduan, herriko kanpaiak jotzea eta herriko farola guztik itzaltzea, eta orduan ikustea iluntasuna zer dan egiten, ez? Zatik, ordu arte egia da, beti gaudela farolakin eta argitasunakin, eta orduan iluntasuna oso gutxitan bizitzen dela, ez? Hor, Maritxuk esaten zuen entrevistan bai bilagunan, aber izarrak nuntza duen ez ziela ikusten bilagunatikan izarrak, ez? Azkenen beste argi dau, ez dela ikusten ez da zeruko izarrak. Oie bai, nik uste gizarte bezala galdetu beharko genuela gure buru izatiken behar duen beste argi eta farola gauen, ez? Gero, ikendu orduan herri guztia beltz-beltza gehatzea, eta orduan aurrak korrik astea eta kalabazak banatzek guzti herri guztien zehar hor metxeroekin da jutea, eta orduan herri guztien zehar jartzek guzti kalabazak, ez? Orduan ja impresio egitu, ja ikustezulako arpegi bat hor mugitzen, kandela baina argi horrek egitu pixkat mugitu, ez? Eta orduan hor itzal batzuk sortzea eta polita da ikustea. Gero egiten duena da, guk ebain nahi genuen berreskuratu leheneko ohitura horiek eta puska biltzea edo esker onda, ez? Oia azken finen da, Euskal Herrin neuko festetan osagai garrantzitsu bat, dela etxe biltzea esken, da jendek sobran zeuzkan edo orduko uzta edo txerrei baldin bazuen edo bakoitzak ematen zuen zerbait, eta orduan dena jaso eta gero ikentzan komunitateen jan, ez? Eta guk ebai pixka bat, hola antolatzen geha, eta orduan etxe jute geha, eta orduan etxe bakoitzan ematen gute gauza diferente bat. Batek ematen igual patata tortilla, beste batzuk txoloma tomatekin, beste batek bizkotxoa, beste batek goxokik, orduan hori dena hartzen dugu, tratore baten jartzen dugu, eta gero soziedadea jute geha, elkartea, eta deno batea jaten dugu. Bai aurrak eta dena mamai gainen jarri, eta orduan daukezu pikatzea, ez? Eta pixet araui gabe bai, osea daude tortilla eta dago goxokik, orduan nebaldin batzun aste daukezu eta nahi dez. Gero, ez dut esan, puska biltzako esker ondantako asmatu genuen esaldi bat. Osea, ez genuen erabili Nafarroko zergatik pixkat ez zitegen erakargerre egiten. Egia da aurreneko urten heldu batekin zula bertso bat, baina ez zula funtzionatu, zatik azken finean heldu batekin zulako umentzako, eta orduan bamak esan zuen, ez, eskerrik asko. Orduan, ingenun urrengo urten ja esara bat beraiekin batea sortu, ez? Ta da, ximli xamla, txandulo mandulo, gau beltza-beltzago, jana manarte ez geha jungo. Orduan izatea tinbera jota gero, eta orduan ja jendek janaria edo zerbait emateu. Gero orduan afaria egotea, gero bai, helduk parte hartzea auka, baina jarri zuen arau bat gaztek. Ne baldin bazuen helduk parte hartu, inbarra zokatela mozorrotu. Osea, etzun baldio mozorrotu gabe jutea. Orduan azkenen nik uste bai importantea dela, behiek bai sentitzeko ez dena batea gaudela ez, eta ez behiek sentitzeko umek eta bestek helduk. Orduan hori polita ere bai. Eta gero bukara bezala, iken dugu beldur ibilbidea dela herritik antzear, beldur ibilbidea moduko bat egitea, eta hor susto diferentek euteia, o estena diferentek. Egia da, ez dela asko lantzen da, ez dela antzerkia eta sortzen da ez dakit zer, baina susto handik euteia, jendeak horrik atxea jutea. Baten da dibidez, batek motosierra arrankatzeu eta motosierran soinua, beste baten da guk erabiltzen dugu simbolo globalago dien adiez, payaso asesino erabiltzen dugu, bat da payaso asesino, eta orduan ja bizkat kaosa sortzea, batzuk traumata dena gokea bandikan. Baina, bueno, bai oso polita da eta oso erakargarria, eta lortu duguna da, Balearrainan ez da baina Halloween, da gau beltza da, eta ume txikintzako gau beltza da festa, eta Halloween da hor daun beste ospakizun bat, baina behientzako garrantzitsua da gau beltza, ez? Eta gero bai polita da, ikastek eta juteianen eskolare bai, behiek nola kontatzen arro, behien herrin daukatela gau beltza festa, ez? Eta orduan horrek eragiteu bai. Nik uste garrantzia ematea. Esan dugu beldurra tolako gaiak, baina gero bai da, azkenen egun horren bultzen ibiltzalako bai, eriotza gaia, ez? Emateu aukerare bai eriotza lantzeko gau beltzak. Bai, hori da beste, nik uste, gai zentrala eta, ospakizun hauetan antolakuntzan aritu izan dian persona ezberdinekin izketan ikusi dugu deserosotasuna sortzen duela. Esan bezala, berez, ospakizun hauek jatorriz, eriotzarekin oso lotuta baldin badaude ere,
azken urtetan sortzen nahi dian horietan batzuetan desagertzen da heriotzaren kontua, bai? Oihartzunen adibidez esaten ziguten, bai, pixkat, hori, gai hori pixkat deserosoa da, eta nahiago dugu ez sartzea, guk ikerketa ingenunen ere konturatu ginen, ze guk esan genuen, bueno, guk heriotzari buruz galdetuko diegu aurrei, eta hori izaten zen elkarrizketetan parte zaiena guretzako, gu deseroso sentitzen ginen, eta aurrak ere nolabait pixkat deserosok ere egoten ziren, ez? Baina nera berean ikusten dugu aurrek eta kuriosidade eta interesa handia dutela gaiarekiko, ez? Orduan, bai irutzen zaigu festa hau izan daitekela modu bat gaia, bueno, kolektiboki jorratzeko, ez? Garai batean ere, eta gaur egun ere, azaroak bateko ospakizunak hortarako dira, ere, ez? Heriotzan, behintzat, modu kolektiboan urtean behintzat hor egoteko, ez? Ospakizunaren zentroan, ez? Eta iruditzen zait, interesgarria izan daitekela egiten ditugun lanketetan presente egotea heriotza modu batean, heriotza eta beldurra, ez? Azkenen, bai dia hori, sustuak eta ematen dienen, egia da, beldurrarekin jolasten ari garela, baina ari jolasten modu kolektiboan, hori ere irutzen zaite polita dela. Hau da, nolabait beldur hoiei aurre egiten diogu taldean, ez? Ezakit, Baliarrainen, Baliarraingo komunitatea edo nolabait egiten dio beldurrari aurre, ez? Gauen kalen ibiltzea eta bakarrik eni, ez? Hori da, bai. Eta, hor, gero egia da, horre badaude kontu gehiago lantzeko, beldurrarekin lotuta, eta hor gure ikerketan konturatu ginen, hor genero ikuspegitik adibidez gauza gehiagiz diala aldatu, eta garai bateko aurrak, duela 100 urteko aurrak beldur eragileak batez ere mutilak izaten ziala, beldur jasoleak edo hor beldurtu inbart zirenak neskak izaten ziala, eta gaur egun ere ikusi dugu behaketetan eta elkarrizketetan ere ikusi dugu joera antzekoa dela, bai? Susto ematen dutenak normalean mutilak izaten dira, eta sustoa jaso behar dutenak neskak, ez? Orduan hor ere iruditzen zait aukera polita izan daitekela hori lantzeko, eta hori osnartzeko eta aldatzeko ere, ez? Eta ez dakit hori esan da, eta pixkat amaitzen junbarko dugu, batzu asperrin da egongo dira. Ez dakit, zuk, Josu, aipatu du Idoiak hasieran, zu, Josu, momentu batean eraki zenun, pixkat, ikerketan jasotako horretatik abiatuta fikzioko zerbait egitea, relatu bat egitea, eta, liburu bat argitaratu duzu, ipuin bat argitaratu duzu. Kontatu diguzu pixkat, nondik sortzen da idei hori edo zergatik, prozesua pixkat zein izan da. Ingenun ikerketa ez, eta azkenen hartu zuen pixka bat liburu forma, baina azkenen da pixkat akademikoa, eta helduntzako ez, eta nahi nuna zen ikerketa hori aurrei itzultzea, aurrekin konpartitzea ere bai, eta orduan lan antropologiko oinarri hartuta, baina fikzioa erabiz eta pixeta abentura sartu duzta, orduan ipu joi sortu genuen. Eta egia da, ni eroso sentitzen nahi zen leku adalare bai, zatik txostenak eta artikulok eta olako gauzak pixeta aspertu ikeiate tarteka, eta orduan fikzioa eta bestera batea ikerketak lan antropologiko herrin gana gerturatzea netzako ere bai, hor bide asko dauditeko eta potentziala handia dauka, eta hau da igual aukera bate bai, antropologia beste era batea bai transmititzeko edo. Esan behar da, azken urtetan hori, ari dira gauza ezberdinak egiten horren inguruan, lehen urten ere lezon beste ipuin bat atera zuten gau beltza gaia hartuta, besten bat oain izenburuen ez goatzen, baina badago ere, Pirritxe eta Purrotxek egin zuten abesti bat horren inguruan, bada interesa pizten nahi da gaia, ez? Eta
esan ere, eta ja igual horrekin bukatuko dugu, eta utziko dugu beraiei hitz egiten, esan ere, ustete bildu dituzuela, ez? Tolosaldean azken urtetan sortu dira, bueno, batzuk aspalditik egiten dian, ez da Lizartzan adibidez, hemen badaude batzuk Lizartzakoak eta hor aspalditik ospatzen dezue jai honen inguruko gauzak egiten dituzue. Bueno, Tolosaldean egiten ari dira gauza ezberdinak, ez? Hor, bueno, irudietan ikusiko dituzue batzuk, ez dakit, Galtzaundi eta Topagunetik ere, bueno, hor proposamen batzuk eta ere eskaintzen dituzte, ez dakit, zerbait gehiago esateko Josu, edo... Bai, nik uste emantu aukera honek, zuk esan duzun bezala igual, eriotzan gaia lantzeko, baina gero bai, Euskara eta aisialdia lotzeko, ez? Halloween azkenen lotze dute bai aurrak gaztelaniakin edo ingelesakin bai askotan, eta orduan gau beltza lotzen nahi da Euskarakin asko, eta orduan emateu bai aukera Euskara aisialdiaren hortan eskolatikan edo ikastolatikan kanpo prestigiatzeko eta Euskara ere bai jostagarrigo egiteko, orduan horre bai potentziala handia dauka, gero ere bai aipatu dugu leheno, ez? Naturakin, garaiakin, lurrakin bai harreman mateukitzeko aukera emateu, ez? Hor, kalabazakin adibidez, hazia hartzea daukazu, gaztetxoekin hazia hartu, baratzan jarri eta ikusi nola kalabaza haztean, da gero kalabaza horrei nola erabiltzen duzun gau beltzan festa hori ospatzeko, ez? Orduan, ikusten nahi za, prozesu guztia, edo gaztainak bai, jaten ikezunen denboraldin, nola izan garaiko gauza bat jaten, ez? Orduan, talen aipatu duen bezala, igual, Balearrainen, beste herri batzuetan bezala, puskabiltzen ingurun horra daukan potentzialoi dela denok elkartu eskain, da gero denok bildu denon artean jasotzea eta jatea, hori bai nik uste elementu interesgarria dela, ez? Azkenen Halloween delako bai individualistagoa, edo Halloweenen elkartzea delako askotan binaka edo irunaka, elkarrekin bai hor kompetentzi giro bat sortzea, orduan hor gau beltzak beste balio batzuk transmititzeko eta jaia beste erabatea bizitzeko aukera emateu. Orduan, ez da egizuk etorkizuna nola ikustezun, ja bukatzeko eta ja irikitzen dugu mikrofonoa publikoa. Interesakin, egia da azken 2 urte hauetan pandemia dela eta bertan bera gelditu dira herri guztietan egin beharrekoak. Espero eta urtengoa nik uste egin ahal izango da, baina joera guke 5 urte hauetan ikusi dugun joera da geroz eta toki gehiagotan antolatzen hasia diala jaiak eta nik pentsatzen dut jarraituko duen kontu bat izango dela.